Gaur egun Mondragon Unibertsitatea osatzen duten fakultateen helburua beti izan da kokatuta gauden esparruetako gizartearen eraldaketa. Enpresa eta erakundetatik oso hurbil egonda. Eraldaketa honetarako bere momentuan eskaintzen genituen tituluak baino gehiago behar genituen, baina beste unibertsitate batzuetara askribatuta geudenez, ez geneukan titulu gehiago sortzeko askatasunik. Beraz, autonomia horren bila, 25 urte dela, Mondragon Unibertsitatea sortu genuen goi eskola politeknikoak, eteok eta irakasle eskolak. Sorrera prozesua nahiko luzea izan zen. Parlamentutik pasatu behar izan zen proiektu bat aurkeztu behar izan genuen. Aurrez alderdi politiko guztiekin hitz eginez. Garai hartan, hezkuntza sailburuan nintzen eta goatzen naiz nola etorri ziren Mondragon Unibertsitateko proiektua aurkeztera. Berehala ikusi genuen merezi zuen proiektua zela. Eta lege proiektua lantzen hasi ginen, beste alderdi batzuekin akordioetara heltzen eta azkenik parlamentuak onartuz. 1989 urtean, errektore ardura hartu nuenean, 3 fakultateen bateratze prozesu burutzea tokatu zitzaidan. Une hartan, Mondragon Unibertsitateak osatzen zuten pertsonen artean, itxaropen handia zegoela ikusi nuen, baina baita ere, bateratze prozesu honek ekarriko zuenaren inguruko zalantza eta mesfidantzak. Guzti hau gainditzeko eta proiektu amankomun bat sortzeko, plan estrategiko bat burutu genuen eta bertan zehaztu genuen etorkizunera begira unibertsitateak izango zuen neurria, 5.000 ikasle, zein mailako titulazioak eskainiko ziren, gradua, mastera eta doktorego programak unibertsitate ikertzaile izan behar zela eta abar. Fakultate bakoitzak bere nortasun juridikoa mantentzen jarraitu zuen eta unibertsitateak nortasun akademikoa hartu zuen. Batgarren urtean heldu nintzeni Mondragon Unibertsitatera erretore bezala. Eta unibertsitatearen oinarriak ondo finkatua zeuden. Unibertsitate integratua, eraginkorra eta fakultateen artean estrategia amankomunarekin aurkitu nuen, baina guzti hau gauzatzeko zegoen. 2002 urtean fakultateen arteko integrazio kontratua sinatu genuen. Eta gogoeta sakona egin zen. Gogoeta honetan, fakultate bakoitzaren ezagutza arloak banatu ziren. Departamentuak ere berrantolatu ziren eta kudeaketa unitateak zehaztu ziren. Guzti hau egin ahal izateko eta langilegoari bermeak emateko sistema ekonomiko solidario bat ere definitu zen. Momentu honetan egiteratu zen era bat gaur egun ezagutzen dugun Mondragon Unibertsitatea. Epealdi honetan baina egin ziren beste zeregin batzuek ere. Batetik titulazio kopuruari bultzada bat eman zitzaion, bestetik instituzioekin harremanak landu eta sendotzen hasi ginen, eta zabalkundearekin ere hasi zen unibertsitatea. Horrela, Bidasoako kampus berria sortu genuen. 25 urteko ibilbide honetan, ni 2006an heldu nintzen errektore bezala Mondragon Unibertsitatera. Heldu bezain pronto, 10. urteurreneko ospakizunetan sartu ginen. Momentu hartan jaso nuen inpresioa izan zen, fakultateetako jendea oso arroz egoela unibertsitate proiektuarekiko. Baina aldi berean, oraindik ere, hainbatek ez dutela ondo barneratuta unibertsitate izaeraren garrantzia eta horrek dituen erronka eta aukera berriak. Honen adibide bezala, aipatuko nuke, momentu hartan zuzenean mahai gainean genuen gai garrantzitsu bat. Hau da, Europar esparrurako egokitzapen prozesu guztia. Bestalde baita ere, arnatzen zen, sentitzen zen, aurrera egin behar bagenuen, espazio eta egitura berriak erabat beharrezkoa zirela. Eta hori dana gutxi bazen, garai horretan,
estatu mailan krisialdi ekonomiko baten murgilduta geunden eta ez zen erreza ikusten espazio eta eraikin hauentzako diru iturriak nondik etorriko ziren. Baina zorionez, unibertsitateak dirurik izan ez arren, ondo planteatutako proiektu berritzaile sorta handi bat zuen eskuetan. Mendeberri, Lein, Basque Culinary Center, Orunako kampusa, Bilbao Berrikuntza Faktoria, Aretxabaletako kampusa eta bar handi bat. Guzti hauekin, Euskadi eta estatu mailan mugitzen hasi ginen, eta lortu genuen inbertsioetarako behar genuen diruaren zati handi bat. Bestea, zorionez baita ere, korporazioak inbertsioetarako ematen zuen laguntzetatik heldu zitzaigun. Aipatuko nuke baita ere, urte hauek ez zirela erekin berriak egiteko urteak bakarrik izan. Mondragon unibertsitatearekiko ezagutza maila erabat hasi zen, bai Euskal Herri mailan eta baita ere Euskal Herritik kanpo. Eta horren arrazoi nagusia, gauzak era desberdinean egiten genituela. Eredu berritzaileak proposatzen ari ginela, zentzuz eta erantzunkizunez. Gaur ospatzen ari garen 25. urteurren honetan, esan dezaket hasierako 2.200 ikasle haiek 25 urte beranduago gradu, master eta doktoregoko 6.800 ikasletan bilakatu diela. Gainera, urtero bere ezagutzak egokitzeko 8.800 profesional pasatzen dira Mondragon Unibertsitatetik. Eta ikerketa proiektuek azken 8 urte hauetan 150 egin dute gora. Euskal Unibertsitate sisteman ondo kokatuta gauden unibertsitatea gara. Estatu mailan erreferentea gara formazio dualean eta baita ere unibertsitate eta enpresaren arteko harremanetan. Eta bere egunean abiatu genuen Mendeberri hezkuntza eredu berritzaileari esker, unibertsitate berritzailearen aitortza jaso dugu bai estatu mailan eta baita ere atzerrian. Ibilbide guzti hau oso emankorra izan dela esango nuke. Hala ere, esango nuke baita Mondragon Unibertsitatea erronkaz betetako unibertsitate gaztea, baina era berean heldua garela. Ausardia oso handia izan du beti Mondragon Unibertsitateak. Edonon, berrikuntzak aurkeztu eta defendatzeko. Ezin dut imaginatu zer izango ginateke gaur egun, orain dela 25 urte Mondragon Unibertsitatea sortu izan ez balit, eta unibertsitatea osatu duen eta osatzen dugun komunitatearen konpromiso eta alegina egon izan ez balit.